Tabi. Ei, Durangarrak. Engainare batean, etorri bazkaria. Bati, tabi. Animatu zaitezte eta etorri bazkaria. Ikusiko duzu zelako ondo pasatuko dugu. Bati, tabi. Ni, engainaren batean, abirako nezke normenez landako gunera doa. Kasu? Kasu, zer basatas? Aklaro, engainan batien ikusiko gara. Ekainan bat, animatu zaitezte. Animatu eta etorri. Ekainaren batean, danok landako gunera. Superrata pasauko dugu, anima, biepa! Animatu zaitezte, hau patabi. Animo gaztileak eten zaitezte. Etorri bazkaria.